Kaixo eta izan ongietorriak gure kanalera. Oraingoan geometria analitikoko beste ariketa bat ebatziko dugu. Ariketa hau 2011 urteko ekainean agertu zen USE Euskal Herriko Unibertsitateko hautaprobetan. Eta ariketak esaten digunez, baditugu bi zuzen, eta galdetzen digutena da R eta S zuzen hauekiko perpendikularra den eta puntu P puntutik igarotzen den, edo P puntua barneratzen duen zuzenaren ekuazioa kalkulatzeko. Beraz, lehenik eta behin idatziko genuke R eta S zuzenen ekuazio parametrikoak, ez? Hor, berez R ekuazio parametriko moduan dago, baina bestea ekuazio orokorra moduan dago. Ekuazio orokorrak edo implizitoak adierazten duena da bi planoen arteko intersekzioa. Bi plano ez direnak paraleloak eta ez direnak plano berdina bi aldiz, plano barneratua. Zuzen bat edukiko dute, aman komunean, intersekzioan. Adibidez perpendikularrak direnean, edo angelu bat osatzen dutenean. Ez dena zero. Orduan, geho P puntua daukagu. S zuzena hau idatziko genuke beste era batera. Normalki era ekuazio parametrikoan. Askoz ere erosoagoa da informazioa lortzeko bertatik. Beraz, hurrengo urratsa, sistema hau, bi planoen arteko sistema hau, ebaztea izango litzateke. Ebaztea era pixkat berezi batean, Z-aren ordez lambda erabiliko dugulako. Orduan, Z-ari lambda. Z isa edo iri, berdin du zeini, baina aldagai bati lambda balio emango diogu, eta beste aldagaiak horren menpe, horren funtziopean idatziko ditugu. Orduan, lehenik S zuzena, ekuazio orokorra moduan dagonez, Z-ari lambda deituta, bi ekuazio hauek batuz, bi isaken bi Z berdin minus bost lortzen dugu, eta hori ingo dugu aldaketa, Z berdin lambda, eta isa eta I lambdaren funtziopean lortuko ditugu. Eragitak egin da, ordezkatze metodoa, laburtze eta gero ordezkatze izango genuke. Eta azkenean, isa minus bost gehi bi lambda zati bi eta I zazpi gehi bi lambda zati bi balioak lortuko genituzke. Eta Z berdin lambda noski. Orduan, zuzen berdina daukagu, baina era parametrikoan idatzita. Eta era parametriko honetan, oso erraza da, zuzen, vektore zuzentzailea edo norabide vektorea lortzea, ez? Nola, bi lambda zati bi bat, izango litzateke, beste bi lambda zati bi bat, eta gero Z lambda, beraz, bat izango litzateke, norabide vektorea, vektore zuzentzailea. Eta orain, bat hiru zero, lehenengo R zuzenaren norabide vektorea eta bigarren S-ren norabide vektorearen arteko produktu vektoriala edo biderkadura vektoriala kalkulatuko genuke sarrosen bidez, determinante bat erabilita, askotan egin dugu kanal honetan. Eta lortuko genuke iruiken J-ken bika vektorea. Eta vektore honen ezaugarria aurreko bi zuzen hauekiko perpendikularra dela izango litzateke. Hori da biderkadura vektorialaren definizioa. Biderkadura vektorialaren emaitza bi vektoren artean
Bi vektore horiek osatzen duten planorekiko perpendikularra izango da beti. Eta gero bere moduloa vektore honen biderkaduraren emaitza den vektore horren moduloa bi vektore hauek osatzen duten paralelogramoaren azalera izango litzateke. Hori ez dugu erabiliko ariketa honetan, baina bide batez. Eta nola erekiko dugu zuzen perpendikularra orain? Zuzena. Bi R eta S zuzenen arteko biderkadura vektorialak eman digu biekiko perpendikularra den vektorea eta vektorea V izanik eta P puntu bat hasieran eman digutena 3-1 bi oso era simplean erekiko genuke ekuazio parametrikoa. T beste zuzen horrena. Isa berdin 3 gehiru mu deitu diot aldatzeko, eta I berdin -1 ke mu, eta Z minus, izango litzateke, bi ken bi mu, hori da. Izango dituzke. Beraz, hau izango litzateke gure emaitza. Eta orain ikusiko genuke nola gelditzen diren elementu hauek, lehenengo bi zuzenak, hirugarren zuzena, espazioan edo 3 dimentsiotan. Hor ardatz kartesiarrak ditugu, erreferentzia sistema kartesiarra 3 dimentsiotan, X ardatza, Y ardatza, Z ardatza, eta lehenik R zuzena agertuko zaigu. R zuzena, hor agertu beharko luke. Eta hor daukaguna P puntua da, P testuan ematen digutena. Beraz, P puntutik pasarazi beharko genuke T edo zuzen berria, lortu nahi duguna. R eta S-ren perpendikularra dena. Urdinez R zuzena edukiko genuke. Ikusten dugu ez dela P-tik igarotzen. Eta urrengo zuzena S izango litzateke, gorriz. Ikusten da ez direla, gurutzatzen direla, ez direla paraleloak, baina ez daude plano berdinean, ez dira sekanteak ez dara, ez gurutzatu egiten dira, hor hobe ikusten da. Eta bi vektore hauen norabide vektoreak lortu ondoren, beraien arteko biderkadura vektoriala egin ondoren, bi hauekiko batera, bi hauekiko perpendikularra den vektorea lortuko genuke. Eta vektore horrekin eta puntuarekin gu bilatzen dugun zuzena lortuko genuke, T. T zuzena zuzen ere. Eta T noski P puntutik igaroko da, hor berde kolorearekin. Eta hori da, RS eta T zuzenak espazioan daukaten itxura. Horrelako adierazpenak, horrelako ebazpenak, horrelako azalpenak gugoko baituzue, emaiozue, sakaezazue, gustatzen zait botoia, eta harpidetu zaitezte kanal honetara. Mila esker.